Mikel Artxanko dugu platoan. Kultura kudeatzailea, Atrapados Festivala, Teatrodix Festivala, Antartika Kultur Kontainerra eta mila gauza ditu ere eskuartean. Beraz, goazen berarekin, guzti hauek ezagutzera. Ba, ongi etorri, Mikel. Eskerrik asko, Itxaso. Zer moduz? Ondo. Ongi, lasai, korrika do presaka edo? Bai, bueno, pixka bat. Pixkat, ez? Horrela da bizitza. Horrela da. Artistio horin bizitza. Hori da, beti korrika. Korrika edo beti bestera bai. Eta pixka bat, aurkeztu zure burua, nor zara edo nola kokatzen zara artearen mundu honetan? Bueno, ba, ez da erresa, eh? Zer, eta gauza desberdinak egiten ditut. Orduan, alde batetik, jaialdi desberdin batzuk antolatzen ditut, bueno, ni eta talde bat, adibidez, Teatrodix jaialdia edo Atrapados jaialdia, orain dela gutxi egin ditugula, bi kasuetan izan da hirugarren edizioa, Teatrodix jaialdia antzerki soziala eta komunitarioaren inguruan, eta Atrapados arte urbanoaren inguruan. Eta gero horretaz gain, pues ere kudeatzen dut Iruñako areto berri bat, bueno, berri, bi urte ditu gutxi gora bera, areto txikia da, baina oso berezia Antartika Kultur Kontainer. Aldezarreko kale nagusian. Eta gero gauza desberdin asko, orain adibidez, lehen kontatzen ari ginen, ari gara antolatzen mikro antzerki eta mikro kontzertuen ziklo berri bat. Eta egiteko mikroespazioetan. Orduan izango da Antartikan, baita Nafarroko antzerki eskolan baino Anbiguan, sarrean daukaten kafetegi horretan, eta ere Katakrak eta Geltokirekin ere ari gara pixkat kolaboratzen. Horrela, zirkuito bat egiteko mikro eszenaren inguruan Iruñean. Eta goza gehiago, baina hori da, bizka bat, goza nagusienak. Beraz, gehien bat kultura kudeatu, ez? Egiten duzuzuk. Bai, hori da. Artistekin lan egin, prestatu edo diseinatu bai jaialdiak, zikloak, programazioa, baina beti ere artistarekin, artistekin, bueno, hori harreman horretan, batzutan ni edo gu, eta taldeka eskolan egiten dugu, proposatzen diogu gaiak lan egiteko, eta askotan ere, adibidez Antartikan, gu errestatzen dugu artistak beraien, bai erakusketak, antzerkiak, musika kontzertuak, beraien sorkuntzak hor egiten adibidez Antartikan. Orduan, alde desberdinetan, bai sorkuntza aldetik eta bai errestatzeko artistak beraien lana edo lekua erakusten. Garatzeko edo izatea, ez? Hori da. Eta adibidez, Teatrodix eta Atrapados, ez? Bai arte urbanoa eta antzerki soziala edo komunitarioa, bi hauek, horrelako behar bat somatzen zenuen Iruñean bi gauza hauek ezagiti garatzeko edo uztartzeko edo... Bai, bueno, orain dela ja urte batzuk somatzen genuen bai behartasun hori ni eta beste pertsona batzuk, joten ginen elkartzen, eta adibidez Teatrodix jaialdia Paris 365 etik behar bada lehenengo eskaera izan zen Parisetik, ez? Paris 365-ekin asko lantzen dugu, proiektu desberdinak, txikiak, txikiagoak ziren, baino hitz egiten genuen beraiekin nahi zutela pizkat antzerkiaren inguruan, adibidez, Hego Amerikan oso famatua den el teatro el oprimido, ez? Eta horrelako teknikak... Gusto Boalena, ez? Hori da, Gusto Boal. Eta horrelako teknikak teatro, foro teatro, work in progress, teatro sozial, asko daude. Baina denetan, pixka bat, hildo nagusia da antzerkiaren bidez gai desberdin batzuk lantzea eta sorkuntza prozesuan hola egiten den, ez da? Parte hartzen du talde, pertsona talde bat,
pues, gai bat landu nahi dutenak, ez? Hori, teknika bakoitzean modu desberdinetan. Eta horren inguruan, bai, sumatzen genuen behartasun bat, gainera kultura eta sozial arloak elkartzeko. Horretan, ni bereziki asko interesatu zait beti, bende gaia urte asko, behar badani, lehen lankidetza munduan lan egiten nuen, gobernuz kanpoko erakundeetan, eta Hego Amerikan ere egon nintzen urte batzuk, eta horre ere ja, ni ikusi nituen horrelako antzerki pues, teknikarekin sortutako pues, antzeslanak eta lana, eta asko osa, interesa handia neukan horren inguruan lantzea. Eta, bueno, pues, teatrodixekin aukera hori aurkitu nuen edo aurkitu genuen, bai ni pertsonalki eta bai, pues, esan bezala Paris Iruzei Bost, eta beste, bagaude talde handi bat horren gaia hauen inguruan ba, interesa handia somatzen genuena, pues, ez dakit David Aztarain, Maialen Diaz antzerki eskolakoa, Nafarroko antzerki eskolatik, pues, Baifuen, Maria Sagüez, horrelako gaiak ere hitz egiten genituen asko, Parisetik Mirian, Patxilasa, lehendakaria zena, oia, eta beste reaseko talde batzuk, teatrolariren, osea, bazegoen hor sortu zen sare moduko interesa handia elkartzeko bai kultura eta bai sozial gaiak. Orduan, hortikan ja sortu zen Teatrodix. Dela hiru urte eta, bueno, urte horren uste dut hobetzen ari garela. Azkeneko urtean etorri ziren benetan pertsona oso ospetsuak, adibidez David Diamond, kanadiarra, bera sortu du teknika berri bat, bera gonsen Augusto Boalekin lan egiten urte asko, Brasilen, Kanadan, Frantzian, herrialde askoetan, eta bera sortu zuen Theater for Living antzerkia bizitzarako. Gero ere egon zen Jorge Eines, Argentinarra, Madrilen bizidena, egon zen Gloria López, bueno, jende nahiko arrakasta hundiko jendea arlo hauetan. Eta obra oso interesgarriak izan genituen, Anthony Neid, Libanokoa, Bartzelonan bizidena, etorri zen ere, Mari Paula, Brasildarra, eta Iruñeko taldeak eta artistak ere oso onak izan genituen, Maialen Diaz zuzendu zuen antzerki sorkuntza bat, oso ongietera zena, hogei pertsonekin, eta bueno, egia esan da, jaialdi hori, pues, eramaten ari du pues, oso ez dakit, ritmo ona. Gaiarre antzokiarekin markatu. Ere kolaboratu dugu, esan dut teatrolari, katakrakekin, orduan, gainera hori talde desberdinekin, bai, hori da. Eta gero beste jaialdia Atrapados, gaianeko desberdinara da arte urbanoaren inguruan, baina, bueno, ere pizka bat marka hori ere daukagu, osea, artea baino ere... Kaletik, hori da. Adibidez, asko gustatu zaigu, pues, gainera, arte urbanoaren inguruan zenolako tribuak dauden, ez? Grafiti egiten dutenak, kalean, breakdance, Trump, hip-hop, rap, nola sortzen den kalean, eta Iruñean eta Nafarroan badago benetan jende asko eta orain dela urte asko egiten duenak. Zene, gogoratzen dut, orain dela ja hogei urte dorrela, Golemeko pasadizoan, ba zeuden, ja hori, orain dela ja hogei urte, gazte asko, orain ez dira, hain gazteak batzuk, breakdance egiten. Eta hauek ere batzuk egon dira jaialdian. Eta gero ere parte hartu dute pues, artista nazional mailan ere etorri da pues, La Zoui, La Blaki, Central aretoan egon zirenak. Orduan, bueno, pues, geroz eta maila altuago lortzen ari dugu. Baina beti gustatzen zaigu alde batetik nazional edo internazional artistak ekartzea, baino ere hemengoak. Eta lantzea benetan gai bat ikusten badugu Iruñan edo Nafarroan ere ba, eskaera bat dagoena. Ez dakit, ni batzuten ikusten ditut festival edo jaialdi batzuk
behar badan nik pentsatzen dut ez direla hainbeste eskaera hain handia ez dagoela Nafarroan behar bada estilo batengatik edo. Odan beti gustatzen zaigu ba, lantzea zerbait benetan ikusten duguna, pues, kaldo kultibo bat dagoena, ez? Mm-hmm. Lantzeko lokal moduan. Adibidez, teatrodixen ariraren lengo, nola ikusten duzue, edo zer agine ikusten duzue egiten duela adibidez horrelako tailerretan edo usatzen dituzunean, pues, adibidez Paris 365 edo ko jendea parte hartzen duenean tailerren batean edo horrelako kolaborazioak egiten dituztenean edo incluso David Diamonden tailerretan, ez? Zenolako kutsua edo aztarna uzten dute gizartean? Bueno, ba, ni uste dut maila desberdinetan, ez? Utzi izakegu pizka bat aztarna edo hori. Adibidez, David Diamond edo Gloria López edo Jorge Inez etortzen direnean, asko, oza, saiatzen gara antzerki arloan eta bai hezkuntza arloan edo psikologia munduan teknikariak eta profesionalak etortzea. Adibidez, hezkuntza arloan irakasle asko etortzen dira beraiek bideratzeko ba, pedagogikoki teknika desberdinak, beraien ikasleekin lantzeko, izan daiteke antzerkiarekin, edo, bueno, egin daiteke ere dantza edo musikarekin, ez? Gainera ere asko etortzen dira ONG edo Paris-Urius-Eibosteko horrelako pertsonekin lantzeko antzerkiaren bidez, ez? Hori inklusion sozial edo horren inguruan. Baino ere, aipatu dugu Paris-Urius-Eibost, badago beste, adibidez, izan ditugu bi sorkuntza prozesuak, laboratorio sorkuntzak, adibidez lehen esan dut, Maialen Diaz egin zuena, talde horretan, gutxi gora bera, 20 pertsona zeuden, eta lehenengo lehentasuna eman genion, Paris-Urius-Eibost eta beste erakunde sozialen usuarioak apuntatzeko. Eta adibidez, etorri ziren pues, Paris-Urius-Eibosteko pues, 6 gazte, denak nahiko gazteak ziren, eta beraientzako, ni uste dut, bueno, uste dut, eta horrela aipatzen zuten, eta ikusten zen, sentitzen zutela, beraientzako izan zen oso gratifikantea, antzerki prozesu batean, sorkuntza prozesu batean parte hartzea, eta beraiek ere esaten zuten, inoiz ez zutela pentsatu horrelako zerbait egitea, ez? Mm-hmm. Beraiek antzerki munduan ez zeukaten esperientziarik. Orduan, horrelako laboratorioak egiten dira, pues hori, normalean, pues antzerki edo dantzaz, eta bat izan zen antzerkikoa eta beste dantzakoa, horrelako sorkuntza prozesuetan normalean parte hartzen ez duten pertsonak, amater, pues hor sortzeko antzeslan bat. Ez? Orduan, antzeslan hori izan zen ere San Franciscoko eskolan, egin genuen, eta publiko, bueno, publiko ezen izan horrela gehiegi, pues, largoi pertsona horrela, baina benetan pues oso gratifikante, ez? Izan zen. Eta, bueno, pues, ere, bai publikoarentzako eta gehien bat, zuk esan duzun bezala, ze kutsua usten duen, pues, pues Paris-Urius-Eibosteko gazte hauek benetan, pues, ni uste dut, hori oso ongi sentitu zutela, eta gainera jarraitu nahi dugu. Mm-hmm. Beraiek eskatu zuten, jarraitzen zuen taldea, eta ari gara bizka bat bilatzen moduak talde horrekin jarraitzeko. Mm-hmm. Eta antzerkia egiteko. Azken finean da, pues, ez bakarrik, bazdakit, pobrezia edo momentu txar batean ekonomikoki dauden pertsonak ez bakarrik izatea, pues, noski lehenengo gauza da, jatekoa, bizileku bat, noski baietz, baino gero ere, daudela beste arlo batzuk, bai, bai. Pentsatzen ditugunak igual ez direla oinarrizkoak, baina benetan, claro, egoera horietan zaudenean, kentzen dizuten lehenengo gauza dira, bigarren mailako
ak pentsatzen direla direnak, ez? Bai. Eta kultura beti horrela pentsatzen da. Bai. Eta igual ez da hain bigarren mailakoa, ez? Bai. Azkenen kentzen dizute gizakiontzat oinarrizkoa den zerbait, ez? Bai. Eta ia da, ez? Horrelako proiektuak daudenean pertsonak sentitzen direla ezagik arlo hori esperimentatzeko aukera dutela eta ematen dielako gizatasuna, ez? Bai. Bai, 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 bai. Eta gainera oso interesgarria aurkitzen dugu egitea talde oso heterogeneo bat. Ez? Adibidez, sorkuntza talde honetan bazeuden adina oso desberdineko pertsonak, emakumeak, gizonak, bazeuden etorkinak, bazeuden betiko iruñeko jendea, bazeuden denetarik, denetarik. Eta denak hor lan egiten eta denak noski, pues berdin. Gainera sorkuntza prozesu batean pues, bakoitza aukera dauka pues, proposatzeko zerbait gidoia, historiak, gaiak. Orduan, gu jarri genuen gai bakarra izan zen konbibentziaren buruz izatea antzeslana. Konbibentzia eta jarri genuen gai bat zela erderaz da pertenentzia. Bai. Euskeraz pizka zaila da aipatzea, baina bueno, azken finean nola sentitu gaitezke talde batean, edo familie batean, edo lagun. Zerbaiten parte izan, ez? Zerbaiten parte, hori da. Orduan, bereziki etorkinentzako gaia oso berezia eta interesgarria da lantzea. Baina dozen pertsona entzako. Dozen pertsona entzako oso garrantzitsua da non sentitzen den parte, eta gainera parte hartzen duzunean benetan sentitzea ongi. Batzuten ere, nioztu denok sentitu garela nizean behin, parte hartzen genuela leku batean, baina behar bada ez hain ongi, ez? Bueno, pues, benetan errespetuz eta denok modu berdinean sentitzen, maila berdinean. Orduan, talde hori hain heterogeneoa izatea oso aberatsa izan da. Claro, ikuspegi oso ezberdinak, ez? Nahazten dira eta txuten dituzu igual ohituta ez dauden historia batzuk edo egoera batzuk, ez? Eta azkenean hori bai. Empatia prozesu hori gertatzen da, ez? Bai. Eta, bai, imaginatzen dut. Bai, eta gero gainera, antzeslana egiten duzunean, hombre, nire uste dut bereziki dela oso interesgarria prozesua, ez? Baina gero, karo, prozesua egiten duzu goi pertsona horiekin. Baina gero ere, antzeslana egiten duzunean eta publikoa daukasunean, guzti hau transmititzen da. Claro, konpartitzen da. Eta jendea ere hori ikustea, ez? Pues, pertsona hain desberdinak, ostras, zerbait, elkarrekin egin dutela, ez bakarrik antzestu dutela, ezke gainera sortu dute beraien artean. Benetan, bueno, talde hau bereziki bukatu genuenean, oraindik WhatsAppen bidez gaude mezuak bidaltzen, eta nik ere parte hartu nuen taldean, oso sorkuntza taldean. Minor, Dante, Iris eta talde hartan zeuden edo izan ziren? Minor eta Iris egon ziren lehen urtekoan. Lehen urtekoan. Lehen urtekoan, bai. Bai. Eta aurten, pues, bueno, beraiek ere alzuten, baino denboraren gatik ezin zuten, eta beste batzuk, bai, egon dira. Interesgarria. Eta gero baita ere, bueno, atrapadosen baita ere, interesgarria da kontzeptu hori ez, horrelako festival bat egitea ez, azkenean, igual Iruñan baita ere, betidanik egunda bakarrik, edo bakarrik ez, baina nabarmendu da beti, bueno, kultura edo musika arlotik gehien bat edo, ez? Musika mota bat edo, ez? Eta horrelako festivalak ez, batzuetan garrantzitsua dira, ze badago, jende asko badirudela ez dela existitzen ez edo ez dituela, ba, berarentzako ez, ezakite referenteakor eskuragarri, ez? Bai. Eta interesgarria da batzuetan horrelako festivalen bat sortzen denean, ez? Eta pixkat zerbait ezberdina, ez? Iruñan horrelako zerbait? Bai, horrela da. Alperen imaginatzen dut izan zela nahiko ona. Ba, adibidez, atrapados eta arte urbanoren inguruan oso bitxia edo oso berezia da, adibidez, Iruñan eta Nafarroan orokorrean, hip-hop eko, osea, jende pillo, gazteak bereziki, bazdakit, amairu urtetik, hogeita pikora edo hogeita mar, ez? Eta gehiago, baino zenbat dantza eskola dauden
akademiak Iruinen izugarria da. Izugarria da, eta zenbat, milaka gazte joaten dira hip-hop, break, crab, oza, ez dakizen bat, bai, ez dakizen bat teknikak, ez? Eta aurten adibidez, egin genuen, arena, Nafarroarenan, egin genuen, ba, trapadanz, deitu genuen, eta izan zen, erakusketa bat, ba, Nafarroako amabost, dantza eskolako erakustaldia. Eta hori indikan gehiago daude, zuten denak parte hartu, baino ez dakit zenbat pertsona egon ziren, baino 400 baino gehiago hor Nafarroarenan egon ziren dantza egiten. Eta orduan, pues hori benetan aukera hori ematea beraientzako izan zen oso potentea. Eta, bueno, komentatu dugun bezala, referente horiek, pues adibidez, aipatu dugunak, ez? Zoe, Blackie, gero azkenean ezen etorri, baino etorri behar zen Foione, Totem Aretora, eta horrelako erreferenteak ere aukera izatea ekartzeko, zeta, bueno, pues, musika gure lurralde honetan, pues, behar bada beti entzun dugu gehiago rock edo beste horrelako musika, baino gazteak gehien entzuten dutena da beste ba, eta gehiago gaur egun, ez? Azkenean gaur egun globalizazio, bizigaren globalizazio honetan, ez? Ja, jendea, bai eta aukala aukera asko ikusteko, pues, hau da, gustoko dudana zehazki, edo hau eta hau, ez? Zer batzuetan badirudi bakarrik, oza, roka edo euskal roka gustoko aldi baduzu, ezin duzula gustatu, ezin zaizula gustatu Lazoui. Bai. Baina igual, bai, igual zaizu Lazoui, eta Brigade Loco, eta, ez? Eta guztiak batera, ez? Bai, bueno, ere, gaur egun uste dut, estilo hauek asko elkartzen direla, ez? Chill Mafia, bueno, pues, ez, elkartzen du euskal musika, traparekin, rap, biago trap, eta horrelako referentzia hauek dituzte, ez? Pues, Zoe, Blackie, edo lengurtean adibidez ekarri genituen, beste ere Nafarroko artistak, Jofe, Chill Mafia aipatutakoa, bueno, eta beste batzuk, adibidez, Moises no duerme, Nafarroan referentzia nagusia izan da urte askotan. Orduan, bueno, pues, aukera horiek izatea eta bideratzea, pues, ere oso interesgarria aurkitzen dugu, eta lehen, epatu dugun bezala, elkartzea, bai, artista nagusi bat, eskena toki batera igotzea, eta kaleko artea. Eta nahiko elkartuta daude, ez da? Eta proiektu guzti hauekin horien eskuartean, baituzu etorkizunera begira beste proiektu batzuk ere buruan, edo nola ikusten duzu, ez? Ez, aipatu ditugu Teatrodix, aipatu dugu Atrapados, esan duzu baitare orain duela gutxi egin duzuela proiektu bat horrela mikroantzerkita, mikromusika edo mikrokontzertuak egiten dituzuenak. Gero, Antartikanek ere ari zarete atope, orduan, dituzu beste proiektu batzuk hor buruan, edo ja honekin nahiko? Bueno, beti sortzen dira idei desberdinak eta berriak. Ez? Bueno, adibidez, Antartikaren inguruan, pues, jarraitzea areto bezala, pues, bultzatzen ez bakarrik gure proiektuak, oso interesgarria eta oso garrantzitsua da gurentzako, ez bakarrik gu sortzea, baizik eta errestasunak ematea artistak beraien pues, sorkuntzak ekartzeko eta gu errestasun hori ematea, ez? Eta, bueno, horren inguruan ere, kolaborazioak egitea beste jaialdiekin. Pues ez dakit, adibidez, beti pentsatu dugu, ba, euskal musika, folkaren inguruan zerbait egitea. Ere, adibidez, lehen urtean egin genuen jaialdi bat ditu zena Navarra Band, musika aize instrumentuen musikakoa, brass band eta horrelako musikakoa, eta hori ere errepikatu nahi dugu. Eta kasu honetan, ere Nafarroan badago izugarrizko afizioa horrelako musikari, adibidez txaranga, bandak, oza, Nafarroako jaia herri guztietan badago edo txaranga edo banda bat. Eta hori, estatu mailan, egon ginen lengurtean begiratzen, eta estadistikak, ez da oikoa.
bakarrik, bueno, Nafarroan eta Euskal Herrian orokorrean, baino bereziki Nafarroan. Eta Valentzian ere badago asko. Baino txarangak, gizke gehien bada, Nafarrokoa, ez? Bai, horretzen naiz, batean ezakit non elkarrizatu dugu genuen, baina zen txaranga bateko bat, eta zaten zuen, joaten zela, ere estatuko beste autonomia erkidego batzuetara, eta hemendik deitzen, oza, hemendik txarangak ara, jai puntual batzuen dako, ez? Bai. Hartzen zituztela, baina ez zeudelan, baizik eta ekarri bat zituzten hemendik. Bai, bai. Orduan, hori horren inguruan egin genuen jaialdi bat, eta bereskuratu nahi dugu, eta egin genuen 2022an, 2023an ezin du izan dugu denbora izan egiteko, baina bereskuratu nahi dugu, ni gogoa handiekin nago. Eta bereziki horregatik, ez? Zeta horren estilo horrekin, adibidez, 2022an ekarri genituen ere pues Austriako brass band bat, dela Nozil brass band, dela munduko, ez dakit, arrakasta hundikoa, ekarri genuen kubatar talde bat, Zima Funk, zentralen egon zena, izugarria, pues funky, brass band, horrelako musika elkartzen duena, soul, blues, eta azken finean, horrelako txarangat eta bandak, gehien bat txarangak, pues musika guztia egiten dute, baina gehien bat etortzen da musika horretatik, ez? Bai, musika bentzatik. Jazz, brass band, funky, handikan etortzen da, ez? Influentzia asko etortzen dira. Orduan, horren inguruan, pues berriz ere zerbait antolatzea. Ba, oso ongi ikusten dut ezaretela aspertzen, ez? Asi que a tope, ba, oso ongi, ba, bueno, mila esker, guztiagatik, azkenengo galdera nik ez dizut egingo, egingo dizu beste pertsona batek, de hecho, ja idatzita daukatu. A ber. Eta hau da, azkeneko galdera, aurreko gonbidatuak utzi dizuna. Nola bizi duzu kultura? Bueno, nik uste dut nahikotxo deskribatu duzula, baina horrela, ja, ginda edo jartzeko pastela gainean, nola esango zenuke horrela labur bilduta nola bizi duzu duzu kultura? Pues ez dakit, da hain transversala, lanean, gero ni asko egiten dut, pues adibidez, margo tailer batean nago, nire alabarekin gainera. Ala. Bai, biok elkarrekin egiten dugu. Musika denbora guztian entzuten nago, oza, denbora guztian. Ni sortzeko musika pena hori izan dut beti, ez nintzen kapaza izan, eta nahiko entzuteko gaia, oza, oido... Gaitasuna, bai. Nahiko txarra neukan. Baina, antzerkia ere egiten dut amater moduan, oza, nire biztia guztien, dago? Eta kontzertuetara joatea da, kasi-kasi gehien guztesen zaidana. Orduan, pues, nola bizi duan, pues, benetan... Zure bizaren erdigunean dago, ez? Erdigunean, hori da. Bai. Ba, oso ongi, Mikel, ba, mila esker etortzeagatik. Bueno, orain, mauzu lantxo bat, joan baino lehen, utzi behar diozula... Galdera bat. Purrengo gonbidatuari galdera txo bat. Bale. Eta ja, utziko dizut libre. Hemen duzu ezabatzekoa, eta klariona. Oso ongi. Jarri behar du, ja. Baina izan daiteke nahi duzunari buruz. Hau da, ez duzu ertak izan behar kulturari buruz. Bale. Nahi baldin mauzu, bai. Baina beste, izan daiteke nahi duzun galdera. Bale. Nahiko zaila da. Zer behar dut? Bai, kontai guztu, zer jarri duzu. Bai, a ber, behar badak gero hobetuko dut nola idatzi. Baina, esan nahi dut, nola imaginatzen duzuzuk kulturalki mendik urte batzutara Iruña, baino deseo moduan. Kulturalki nola hobetu daiteken. Bale. Una Iruña perfecta edo kulturalki. Bale. Imaginatzea. Bale, utopia moduan? Bai, utopia moduan. Zertan, bueno, utopia edo,
zertan hobetu daitekeen Iruña kulturalki. Kulturalki. Vale. Zertan hobetu daiteke Iruña kulturalki. Bai. Vale, orduan borratu gut. Vale, orduan zamatekoa. Ez hau du zakezu aurreko galdera, ja, hori ez du erabiltu. Ah, vale, vale, vale. Bai, bai, orain, urrengo galdera izango da bakarrik zurea. Osea, izango da, nola esan duzu? Nola hobetuko zenuke kulturalki Iruña? Hori da, hori da, hori da idea. Perfecto. Oso ongi, itxaso. Ba, listo, ba, mila esker. Ba, mila esker zuri. Eta zorte hon, proiektu guztietan. Eskerrik asko gonbidatzea gatik. Eta, bueno, eta gustora egon naizela, bai. Zurekin, zekite. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.